Lana. Guretzago Durango lana. Trampolin bat asko saltzen da bertan, eta guretzat noski importanteena salmenta aldetik. Durangoko azoka oraindik ere bada euskal kulturarentzat birika bat, ez? Auspoa ematen dauen gune bat, ez? Niretzako Durangoko azoka bernetegi sakon bat da. Badira 4 egun bete euskeraz egiten, eta hori zoragarria da niretzako. Cuando entonces todavía ni siquiera había una enseñanza oficial en euskera ni medios de comunicación y era más artesanal, no digo que más bonito, porque es mucho más positivo lo que hay ahora en cuanto que todos estamos más mentalizados, ¿no? Pero tenía su encanto. Durango da pieza bat ikusteko gure kultura, badabide da, ez? Hain txikiak izan da handia garela, ez? Neurri baten. Da kontakto direkto bat kulturiaz, euskal kulturiaz. Gauza handi bat alata, dala joia bat akabona. Gauza asko da bai Durango, baina batez ere euskal kulturaren erakusleio erraldoia. Udazkeneko azken aste hauek erotzekoak izaten dira askotan euskal sortzaile eta ekoizleentzat, lan berriak Durangon aurkezteko prest edukitzeko aleginetan. Alba da beti pentsatzen dugu diska ateratzie Durangoko azokarako. Posible bada, ezin bada, berandu hau, baina oraingoz uste dut diska gehienak Durangon aurkeztu dut. Talde guztiak, ez? Dabea puntu bet, brutala. Durangon aurkeztuko dute bai Gatibu Gernikarrek lan berria, Euritan dantzan. Euren 6. diskoa da eta jakin-min handia sortu du. Abenduaren 7an Plateruenean egingo duten aurkezpen kontzerturako sarrerak aspaldi agortu ziren. Euritan dantzan da, euritan dantzan, ez? Bizitzari aurpegize jarri, gauzek txarto da zenien, eta apurbete txarretik ona atara, ez? Postura positibo bat hartu eta, jaki hau da ben, eurren egingo dugu, ez? Hori da, bidei, ez? Euritan dantzan abesti alaia da, eta gero bekoz abesti rockeroak bai. Guk estilo horretan ere gustora gauz, rocka egiten, melodi politxegaz, da bai, diska alaia da, zerraitik ez. Seigarren lana da, EPA, Extended Play, baina, abestiak dire. Gehiago edo gutxiago abestiak. Teníamos la presión del anterior que nos había quedado para lo que es un pueblo que se dice bastante chulote. Entonces, muy bailable, bien los temas de rockerillos. Entonces teníamos ahí un poquito ese pesazo y creo que nos lo hemos quitado. Ruper Ordorikak ere disko berria egiteko erronka zuen, 11 kantu berri bildu ditu Lurrean etzanda izeneko lanean. Hemen dago heldu da eguna. Nik ez dut zerutik gertu egon nahi, hemen egon nahi dut Lurrean etzanda. Ibitzen zaite Lurrean etzanda ondo duten dala eta hortixek abiatuta ikustuzun gure kaos tiki hau zelan zendu edo zelan aurrera egin. 11 kantu barri dira, aurrekoa dakizun bezala dana bertsinoak ziren, azukreko eskorrak eta hau gehiago lotzen da aurrekoekin. Goizak argitara ematen du. Kantuen tartea handia dira, kantu ezberdinak gehien artean eta gaiak ere bai, heriotza, bizitza, poza, neharra eta bakardadia eta maitasuna, gorrotoa, gaia handixak. Geldirik goroldioari begira nao. Beste nobedade batzuk aipatzearren bi bilduma, bat Leiotikan taldearen 20 urteko ibilbidea jasotzen duena, 20 urte zuzenean. Eta bestea nazioarteko izar bati egindako omenaldi berezia, Lurrid, mila esker. Zure bizia,
azoka hasi baino zerbait lehenago aurkeztu bazuten ere, seguruenik Durangon saldutakoenen artean izango da Berri Txarraken azken lana, denbora da poligrafo bakarra. Honekin batera Lekunberrikoek Aria eta Paiola diskoen berrargitapenak ere aurkeztuko dituzte. Ia kontaezinak Durangon izango diren literatur munduko nobedadeak ere. Badira, ia urtero hutsik egin gabe Durangon biltzen diren izenak. Aurten Bernardo Atxaga ere bertan izango da bere lan berriarekin. Txoriak kolpeka, abia puntu bitxia duen saiakera eta kontaera liburua. Badan hasi zen aspaldi, Lawrence Arabiakoaren filma ikusi nuenean, oso filma ospetsua, guk Tolosan ikusi genuen eta desertua eta badakizu. His name will live in history. Gero, Lawrenceen heriotzaren inguruan sortu zen istorio bat, txori batekin lotutakoa. Eta nik hartu dut gai hori, txoria eta Lawrenceen heriotza eta txoria, eta horrekin egin dut gogoeta bat, eta nola esan, oso urrutia eraman hauena. Heriotzaren inguruko saio bitxi bat dalako. Nik esan nuke, nik poesia baldin badut bait nire goguan, poesia hori seguru liburu honetan dauda. Unai Elorriaga berriz aspaldiko partez ez dugu azokan ikusi, 5 urte zeramatzan argitaratu gabe eta orain ipuina, kronika eta saiakeran hasten dituen liburu batekin datorkigu, Iazko hezurrak. Liburu hau indarkeriaren inguruko gogoeta bata. Ez da gogoeta bat ondorio batzuetara heltzen dana, gogoeta bata. Behar bada ahots goran egindako gogoeta bat. Izan ere esaten da indarkeriak hauespena dela, baina ez inguratu egiten gaitu indarkeriak. Eta bestela poesia, saiakera, itzulpenak, novela historikoa, fantasiazkoa, argazki liburuak, denetik eta denentzako. Edna es un viaje a una época oscura de nuestra historia, en que las gentes creían en dragones y gigantes y también luchaban por su libertad. Me lo paso muy bien escribiendo esta novela. Azaldu nahi genuen askotan galdera korapilatsua izaten dana, zer da Euskal Herria, eta begiratu diogu bai naturari, historiari, kulturari, kirolari. A mí lo que me toca es ilustrar de alguna manera el trabajo de Héctor. En este caso es el resumen de más de una década de patear y recorrer Euskal Herria de extremo a extremo y de alguna manera luego podérselo enseñar desde tu punto de vista tanto a la gente del propio país, a la gente que viene de los territorios limítrofes y a los que vengan del extranjero. No sucedió, pero que podía haber sucedido, y es que Navarra sigue siendo independiente y además es de mayoría protestante su religión. Y entonces Navarra, en la época de la Segunda Guerra Mundial, está entre una Francia ocupada por los nazis y la España de Franco, ¿no? Eta aipamen berezi bat hainbat disiplinan hasten dituzten artista eta lanei. Javier Muguruza musikari eta idazleak esaterako 15 urte zeraman helduentzako libururik argitaratu gabe, orain hilen logika ezkutua 16 ipuinez osatutako liburua aurkeztuko du. Fermin Muguruzak berriz, Arkaitz Kano eta Jorge Alderetekin elkarlanean argitaratu du Black is Beltza novela grafikoa. Gose musika taldea, Joseba Sarrionaindia idazlea eta Inigo Arregi eta Juan Luis Goikolea artista plastikoak ere elkarlanean aritu dira, eta horren emaitza da Gosariak proiektua, arte objektua ere baden disko bat. Eta amaitzeko elkarlan berezi baten berri. Me llamo Xavier Iriondo. Mi aita era un pelotari que se fue a Italia en los años 50. Yo he construido mi vida allí y soy músico desde hace más de 20 años. Soy un guitarrista principalmente. Toco en un grupo que en Italia tiene mucha fama que se llama After Hours y aparte de esto tengo muchos proyectos experimentales o liados con la avant-garde o el jazz. Y uno de ellos es este gracias a Keu. Ni Keu Agirretxeanaz, Ondarrutarra. Eta urte asko
proiektu desberdinetan parte harturo, talde desberdinetan, baina gaur egun KXD esango neure askanengoko lana. K. Keu Agirretxea, X. Xabier Iriondo. 2012ko udan Ondarroan ezagutu zuten elkar, eta ordutik ona distantzian, batak Ondarroatik bertatik eta besteak Milandik, KX proiektua landu dute. KX proiektu gauza berezixera, bide desberdinak erundouz, eta KXD punto bat, bi bide horrek batzen dizen punto bat, eta esango neban KX dela danai baietz esatzauen gune bat, zona bat, danai baietz, danak dakarna baietza. Es una cosa que nace de una idea de dos personas que se encuentran y que se encuentran bien entre ellos, primeramente. Y como ha dicho Keu, lo que hemos hecho es solo sacar lo que queríamos hacer. No es que hemos dicho ahora vamos a hacer una canción rock, otra folk, y la cosa más simple ha sido hacerla con los instrumentos que nos venían. En algunas canciones he tocado la guitarra, en otros este instrumento, en otros otro instrumento. Me gusta buscar cosas y meterlas adentro de la música que hago. Igual diskuk bai badakar tono bat bizkat raru esaleikena, sonido aldetik, ez gazelako itxute olako igual nire kantetan olako sonidukero egoti, eta igual beran sonidutan nire kantak egoti. Horratxite fusioi bat, ez? Fusioa Ondarroan errotutakoa, Keu eta Xabierrez gain luxuzko Ondarroar talde batek hartu baitu parte KX proiektuan. Hitzetan Mikel Etxabururen poemak eta Kirmen Uribe Ondarroarrez errezitatzen. Diskoaren azala Yolanda Eizagirre argazkilariaren diseinua da, eta bideoklip hau Josue Eizagirrek egin du. Un conjunto de personas que más o menos viven en el pueblo, que siempre se han visto, se han encontrado, que se respetan unas a la otra, ma que nunca han juntado las artes, las cosas que hacían singularmente, ¿no? Orain azkenean egindakoa jendaurrean erakutsi ahal izango dute. Abenduaren 14 arte Euskal Herrian zehar biran izango dira eta tartean abenduaren 6an hain zuzen, Durangoko azokako ahotsenean. Elkarlan oparo baten hasiera dirudi. Ja pasariz 3 urte. Hasi ginana lehenengoko ideak alkarrai botaten, grabaten. Orduan nitzako eukitzi aukera bat Xabierrea hau zuzenin joteko honek kantak, gauza handixera. Encontrarnos en la playa, hablar de música, empezar a mandarnos archivos y hacer música y llegar a conectarnos y por fin hacer conciertos, creo que lo más difícil ya lo hemos superado. Desde ahora en adelante va a ser solo un placer.